Kaixo, Tulankide podcasteko entzule guztioi. Ekonomia kontuei begira jarri behar dugu gaurko saioan. Udazken mugitua datorkigula entzuten da han eta hemen, prezioak izugarri igoko omen dira, argindara eta gasa gutxituko omen dira, albiste ilunak benetan. Iluntasun horren aurrean, argi izpitxo bat ateraneko genuke gaurko saioan. Irtenbiderik ez seguruenik, baina gainean duguna ulertzeko gakoak aztertu nahiko genituzke Joseba Barandiaran ekonomilariarekin. Laboral Kutxako finantza arloko plangintza departamentuko zuzendaria da eta ekonomistak ekonomilarian elkargoko presidente orde ere bai. Kaixo, Joseba. Kaixo. Ongi etorri Tulankide podcastera. Eskerrik asko. Zer ari da gertatzen, Joseba? Abuztuan oporretan ederki egotetik, orain iluntasuna besterik ez da entzuten? Bueno, ez dakit hainbesterako den, ez? Nik uste dute oporren aurretik ere bat zeudela joera batzuk eta gerra bat ipat, ez? Hori ez da Europan gerra bat izatea bera aurtengo kontua da. Eta, lehendik zuden batez ere inflazioarekin lotutako arazoek hor diraute, ez? Eta, porretan azten saiatu garen arren egoera ez da inbeste aldatu dazkena delako, pixkat gehiago da geure jarrera kontu bat, akaso. Kurtso hasiera eta oporren bukaera eta guztia elkartu da, ezta? Zein oinarri ditu datorkigun krisi honek edo dagoeneko pairatzen ari garen krisi honek? Nik esango nuke sakonean bada bi krisi edo bata dago batez ere lotua energiarekin, ez? Eta akaso gerrak bistarazi du oso argi, baina atzetik gero badago pixkat krisi ekologikoa edo aldaketa klimatikoari loturiko transizio behar hori guztia, ez? Eta horrek bat egin du pandemia ostearekin. Pandemia ostean izan dira hornitzaileen aldetik eta arazoren batzuk, eta horrek eragin ditu bezenbait hornigai garestitzea edo lortzea pixka zaildu egin da tabar, eta egoera berezi sortu da, eta azken hamarkadetan gurean nahiko desagertua egon den inflazioa agertu da, ez? Eta horrek finantza alorrean ere implikazioak izan ditu, eta oro har jendearen erosahalmenean, ez? Baina, labortuko genuke, guk jarraitzen dugula oraindik ere erregai fosilen oso menpeko garen ekonomia batean, eta erregai fosileak garestitu egin direnean, nolabait ere denok pixkat pobreago bihurtzen gaituela horrek, ez? Honek jarraitu egingo du, torriko da krisia handiagoren bat? Handiagoren bat ezakit, nik uste dut hamarkadat direla, ez, pixkat esanez gabiltza, erregai fosiletan oinarritutako sistema honek buelta bat hartu behar duela, baina pausoak aso sendoagoak eman beharko gerituzke hildo horretan. Eta horrek implikazio handiak izan ditzazke gure bizimoduan, konsumoan, inbertsioan, eta bat inbertsioan izaten ari da, ez, Europak apostu sendo bat egin du, pixkat energia berriztagarrietara jotzeko eta gertatzen dena da, gerra egoerak berak ere pixkat zaildu egiten duela egoera edo azkartu edo beste arazo mota bat agerian jartzen duela, ez? Aipatu duzu hasieran, ez? Errusia-Ukraina gerra hori, nola ikusten duzu egoera horrek ekonomikoki nola eragiten digu, eta luzerako gatazka izango bada, ez dakite hori nola... Euskal enpresen merkatu nagusia Espainia baldin bada, ondoren Frantzia eta Alemania datoz. Gerrak eragin duena da, Alemaniak gasa izango ote duen zalantza bat. Dagoeneko ez da prezioaren gaineko eztabaida bat, baizik eta kantitateari buruzko edo eskuragarritasunari buruzko zalantza, ez? Orduan hori eszenatoki berri bada, nolabait ere Errusia erabiltzen ari da gasa presio modu bezala. Kontestu hortan, Europak berak Txinak edo Estatu Batuek baino egoera ahulagoa bizi du, eta hori ikusten ari gara, euroaren depreziazioan, ez? Beste alde batetik, noski, esportazioetarako hori mesedegarria da, euro merkeago bat, ez? Baina giro geopolitikoa munduan nahasi xamarra dator, eta Europak bereziki gerraren gertutasun horregatik eta Alemaniako gas eskasi edo horregatik badauzka bere izgarriak edo larria gotzen dituzten ezaugarri batzuk. Munduko beste gune bero bat, Txina, Taiwan, Estatu Batuak,
dakit horrek ere eragiten digun. Bueno, Txina dagoeneko superpotentzia bihurtua dago, eta bere papera edo bere kartak jokatzen ari da, ez, nola esateko. Eta horren aldean, Europa dago akaso ahulago, ez? Eta batasun politiko ezak ere, balintzatzen du, zenbait neurri hartzea zaildu egiten duelako, eta bar, ez? Baina, baduka plan bat, transizio ekologiko baterako, eta hortan pausoak ematea dagokio, ez? Eta ematen ari dira. Eta, Europatik etorlitzezken Next Generation funtsoiek, eta bar, bideratu beharko dira nolabait ekonomia eramangarriago baterantz, ez? Eta Afrikan, Afrikan ez beti ahaztuta geratzen zaigu hor? Bai, Afrikan Txinak aspaldi erakutsi zuen interesa handia, oso interes, nolabait, lehen gaietan eta zedarritua, ez? Eta hori baino gehiago, pixkat demografikoki eta ikusten duguna da, ze kontinente gaztea den eta zegoera lazgarria duen, ez? Eta gurean berriz, ikusten ari gara, demografia jaitsiera bat, eta oso bestelako joera bat, ez? Eta, hor dauden desorekak, tensioak eragiten dituzte, eta alde hortatik ez du ematen bere buruaren jabe edo protagonista izango denik Afrika, baizik eta gehiago izango dela guretzako bizilagun moduko bat eta elkar bizitza baterako zubi batzuk beharko ditugunak, ez, segur asko. Esango zenuke globalizazioa momentu honetan ez baian dagoela? Bai, azkenengo hamarkadetako batez ere Alemaniaren eta Europaren garapen eredua oinarritu da oso hornikuntza sare luzeetan eta merkataritzarako trabarik ez dauen kontestu batean, ez? Eta bi gauza horiek pandemiak berak erakutsi zuen, ez? Musukoekin, musukak ezin lortu, ondoren semieroaleak edo nola ikusten da oso hornitzaile urrunak edukitzeak bere desabantaiak dituela, eta gainera blokekako neurriak hasten dira, ez? Eta zigor ekonomikoak baino batean, gero energiak bere izgarriak ditu, orain Errusia oso gaizto bezala margotzen du, baina gero ekialdeko petrolioaren menpekotasuna edo Afrika iparraldeko gasaren menpekotasuna handitzen du horrek, orduan alde hortatik, izan diteke aukera bat, buelta bat emateko batez ere politika energetikoari eta kaso konsumo mailari edo bizimoduari ere bai, ez? Zer egin dezakegu gutako bakoitzak edo ze aholku eman zen ezake emateri badago? Garbi dago KPI edo inflazioaren igoerak guztioi eragiten digula, baino ez guztioi era berean, eta horre sozialki interesgarria izango litzake, kapaz aurgarrienei behintzat ongizate minimo bat finkatzea, ez? Eta hor, proposamen mota ezberdinak daude, errenta universala dago, orain gutxieneko elikagaien saski bat bermatu nahi da, eta bar, iruditzen zait ez genukela galdu behar merkatuak eta prezioek seinaleak bidaltzeko duten ahalmen hori. Eta alde hortatik prezio interbentzio zuzenak baino akaso interesgarriagoak direla beste eskema batzuk pizgarriak ematean edo errenta transferentzia zuzenak, ez? Gero bakoitzak antolatu dezan bere bizimodua pixkat bere beharren arabera, baina beti ere, jakinik geure jarduera ekonomikoak ondorioak dituela ingurumenean eta ingurumena bakarra daugagula, ez? Eta oraintxe bertan suntsitzen ari garen martxa hortan, ez dirudi eramangarria izango denik. Orduan horre, karbono aztarna murriztera bideratutako edo zein erabaki edo neurri edo teknologia oso ongi etorria izango da noski. Horre transizio ekologikoan agian banakakoak baino ez dakit Europak zerbait gehiago egin dezakeen edo... Ari da, baina ez da oso garai zibiliak aso, erabakiak hartzerako garaian, baina automobilgintza sektore bat aipatzeagatik eraldaketa betean dago, ez? Eta neurri batzuk iragarri, orain oso urrun ikusten diren urtei begira, baina garbi dago mugikortasunari adibidez eragingo dioten aldaketak etorriko direla,
eta garraioa elektrifikatu beharra ere geroz eta agerikoa dela, eta hortan badira euskal enpresak ari dira, lan horretan, eta batez ere kontuan izan gure esportazioetan ze pixu duten automobilintzak eta garraioarekin zer ikusia duten alorrek oroar, hor aukera bat ere badago euskal enpresentzat, eta erronka potentea izan liteke. Bukatzeko mezu baikorren bat edo izango zenuke? Ni pentsatzen dute baikorrak izan behar dugula, ezkor izateak ez gaitulako inora eramango, baina dauden arazoei ere bizkar emateak ez dauka zentzurik, ez beti pentsatu behar dugu daukagunarekin zer egin dezakegun, geure ahuldaden konstiente izan, eta alden egin geure almenen gainetik ez bizi, eta oinarrizko beharrak pentsat asetzen saiatu, izan maila sozialean, hezkuntza, osasungintza, pixkat benetan garrantzitsuak diren gauzak, ez nik azpimarra hortan jarriko nuke. Besterik ekonomiaren egoeraren inguruan, ahaztu zaigun beste zerbait edo aipatzeko? Interestasen igoera iritsi den honetan, hau ere desenteko berrikuntza da, daukagun inflazioa ez da eskariak eragindakoa, orduan interestasen igoerak ez du zuzenean hori konponduko, hori Lagartek berak eta Banku Zentralak aitortu dute, baina egia da, boladatxo baterako gertalitekela hori. Ohitutak geunden, baina interestasa handiagoak eragitea, eta horri KPIa gehituta, zenbait ekonomiak sufritu egingo dute. Nik uste dute ikuspuntu edo approach edo kooperatiboa beti krisi garaietan lagungarriagoa izaten dela, hori lehenago ere frogatu izan da, eta alde hortatik itxasontzi kooperatiboan egotea olako ekaitz baterako, nik uste positiboa dela. Mezu baikor horrekin geratuko gara, ezta? Ea ba. Eskerrik asko, Joseba. Zuei.